Bizigaren mundu honetan arriskutsua da maitatzea. Maitemintzeagatik iraindu, jo, espetxeratu edota hil egin zaitzakete. Herrialde batzuetan debekatuta dago maitatzea. Hain zuzen, homosexuala edo lesbiana izatea delitua da munduko 70 herrialdeetan. Horietatik 26 zigorrak 10 urteko kartzela zigorretik bizi arteko kartzela zigorrera doaz. 9 heriotza zigorra ere ezartzen dute. Sexu bereko pertsonak 26 herrialdetan besterik ezin dira ezkondu. Mundu osoan 25 milioi pertsona ez dira euren sexu biologikoarekin identifikatzen. Eta transgenero pertsona horien artean 60%k depresioa du gizartearen estigma eta gaitzespenagatik. LGTBIQ komunitateko kideek diskriminazioa, lan marginazioa eta erasoak pairatzen dituzte. Bakarrik euren nortasuna, sentimenduak eta nahiak adierazteagatik. Erasoak, ahozkoak edo fisikoak izan daitezke. Kaleetan edo etxean bertan. Hedabidetatik edo erakundeetatik. Polonian, adibidez, administrazio publikoak berak LGTBrik gabeko 30 eremu deklaratu ditu. Latinoamerikan gazteek indarkeria larria pairatzen dute. Izan ere, hildako transpertsonen 80% 35 urtetik beherakoak ziren. Bertan, azken 5 urteetan, 1300 lesbiana, gay, bisexual eta transpertsona hil dituzte. Zenbaki horien atzean sufritzen duten pertsonak daude, ukatutako gorputzak eta sentimenduak. Baina bene-benetan gizakiak anitzak gara. Sexua, sexualitatea eta sexu orientazioa nahastean, kombinazio posible ugari sortzen dira, identitate errealak eta baliozkoak. Horiek aintzat hartzea eta euren eskubideak babestea egiteke dagoen zeregina da. Izan ere, bidezkoa, berdintasunezkoa eta demokratikoa den gizarte batean, edozein pertsonak bere nahiak, sexualitatea eta identitatea adieraz ditzake modu aske, seguru eta harro batean.